Nafarroako Gobernuak bat egiten du aurten ere Hizkuntzen Europako Egunarekin. Europako Batzordeak 2001ean ezarri zuen egun hori, eta hizkuntza aberastasuna eta aniztasuna aldarrikatzeko ditu 2025ean beteko du 25. edizioa. Baina 2025 hau ez da bestelako urte bat. Olatu eta diskurtso ukaitzaileek inoiz baina beharrezkoa egiten dute gure kontinentearen, Europaren, aniztasun linguistiko eta kulturarekiko konpromisoa berritzea. Bertan, ia 800 milioi herritar eta 225 hizkuntza baino gehiago bizi gara, horietatik 24 ofizialak Europar Batasunaren kasuan. Horien artean, euskara, gure lingua navarrodun, Europako ondare horren parte da, eta legezko errekonozimendu ofizial hori ere merezin du beste hizkuntza autonomiko batzuekin batera, hala nola katalana edo galegoa. Aniztasunaren baturik ez da leloa bakarrik izan behar, ekintza politikoaren benetako printzipio baizik Europar Batasunean. Europako eskualdeen arteko konpromiso partekatuaren emaitza da gure hizkuntza zaintzeko eta sustatzeko. Horik sustatzea azken batean, Europako hizkuntza aniztasuna bermatzea delako. Hori da Nafarroatik hizkuntza ez-hegemoniko duen lurralde gisa, Hizkuntzen Europako Egunean zabaldu nahi dugun mezua. Nafarroan, 3 gaztetatik batek dakite euskaraz. Nafarroan, 5 pertsonatik bat ez da gure erkidegoaren jaioa. Gero eta askotarikoagoa eta pluralagoa den gizarte honetan, euskara Europako balioa eta elkarbizitzarako eta gizarte eta lurralde kohesiorako elementu bihurtzeko erronkari aurre egin behar diogu. Aldi berean, aliantzak egin behar ditugu gure berezko hizkuntzen defentsan, Europako politika publikoaren agendan bere lekua izan dezaten. Hizkuntzen ezagutzari balio eman behar diogu, eta batez ere gazteak sensibilizatu behar ditugu hizkuntza aniztasunaz, kultura aberastasunen elementu gisa, eta herritarrak motibatu behar ditugu hainbat hizkuntza ikastera hala norberarenak nola atzerrikoak. Hizkuntza hazi garen emozioak eta sentimenduak erakusten dituen unibertso dira. Hizkuntza balio erantzia dira gizartearentzat komunikazio tresna bat, kultura aberastasunerako elementu bat, baina batez ere Europar eta Europar izateko eta sentitzeko modu bat. Hori dela eta, irailaren 26ko egunari begira, hizkuntza bizikidetza horren aldeko mezua partekatu nahi dugu, bai eta aniztasunean kohesionatutako Europa eraikitzeko berdintasuna errespetatzearen aldeko mezua ere. Hizkuntzetan elkargune bat ikusten duen Europa. Balio erantzi hori gero eta uniformeagoaren nazioarteko panoraman non espazio gutxik izan dezaketen hain iragan aberats eta anitza. Hori guztia demokrazian, askatasunean, aniztasunean eta bizikidetzan oinarritatuko etorkizuna finkatzeko. Eskerrik asko, muchas gracias, moltes gracias, moitas gracias. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.